Gaueko 11:49 bana amaitu da derbia San Mamesen azkenerako, egia esan halakoak gutxitan ikusiko ditu hain nabarmenak, ez da batere partida ona izan Realarentzat hasieratik sekulako errepasoa eman dio Atletiki, baina xehetasun txikiek gerora sakonago aztertuko ditugun xehetasun txikiek erabaki dute norgehiagoka. Gogora ezagun aurrekoan batetik Atletikek 2-3 galdu zuela Sporting Lisboaren aurka, eta ondorioz txapeldunen ligatik kanpo geratu ziren Ernesto Valverderenak, Realak berriz ligan 3-1 irabazi zion Zeltari eta Rino Matarazzoren bolada oparoari jarraipena eman zion horrek. Hauek ikusita, Valverdek eta Matarazzok honako 11 hauen aldeko apustua egin dute Atletiki dagokionez, 4-2 iko sistema, Unai Simon izan da atepean, atzealdean lauko lerroan eskuinetik Areso jokatu du, ezkerretik Adama Boirok, Paredes eta Juri kapitaina izan dira atzealdearen erdialdean, Jauregizarrek eta Regok osatu dute Euskarri bikoitza, Unai Gomez izan da erdipuntan, eskuinaldetik Berengerrei jokatu du, ezkerraldetik Nico Williamsek, eta goian Gorka Guruzeta izan da Realak berriz lau biko erromboaren sistema ezarri du zelaian, Remiro izan da atepean, atzealdean lauko lerroan eskuinetik Jon Mikel Aranburu, ezkerretik Sergio Gomez, Igor Zubeldiak eta Jon Martinek jokatu dute atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan Gorrotxategi aritu da Soler eta Marin laguntzaile zituela, erdipuntan Susic aritu da baina askotan Oiartzabal igoian laguntzen, Gedese jokatu du eskuinaldetik eta Oiartzabal izan da puntan kapitain moduan. Epaia Cuadra Fernandez izan da, ez zaigu gustatzen normalean epaiei buruz hitz egitea, baina hitz egin behar denean halaxe tokatzen da, eta gaurkoan halaxe tokatzen da epailearen inguruan hitz egitea. Kontua kontu horretan sartu aurretik, errepasa dezagun partida nola joan den, Reala oso ongi sartu da partidan, hasieratik Atletik baino gehiago izan da, egia da Atletikek goian presioa egin duela partida hasiera xamarretik, hor batez ere Unai Gomez eta Guruzeta Remiroren ingurura askotan hurbildu dira, baina Reala ongi irten da presio horretatik, aipagarria batez ere Jon Mikel Aranbururen norgehiagoka, eta kezkagarria berriz Nico Williams ematen ari den maila. Egia esan, ez dabil bat ere fin, Atletikek aurten berritu dio kontratua, sekulako dirutza irabaziko du Williamsaren artean gazteenak, baina ez da espero zen errendimendurik ematen ari. Eta horrek noski, bai zaleak, bai taldeko kideak, zuzendaritzakoak, kezkatuta dauzka, eta nik uste gaur derbian ez zukela jokatu behar, baina badakigu hemen gauzak nola izaten diren, eta jokatu egin du Nico Williamsek, baina ikusi dugu ez dagoela jokatzeko, eta horren ondorioz Jon Mikel Aranbururen maila ikeragarria, ikusgarria izan da. Poltsikoan sartu du Nico Williams Jon Mikel Aranburuk, baloi guztiak lapurtu dizkio, egin dituen erdirak eta guztiak Nico Williamsek erabat ustelak izan dira, denak Remiroren eskuetara joan dira, eta errealitate bada. Nico Williams ez dago mailarik onenean, eta hori Atletikentzat oso albiste txarra da, eta egin batean ere Atletiken errendimenduaren errudun nagusietako bat edo bere errendimendua izaten ari da, eta bere jarraikortasun falta partidak jokatzeko. Hala ere, Gedesek partida bikaina jokatu du, Susicen jarrera gustatu zait, esan aspaldian ez du hasierako 11 horretan ikusi Kroaziako jokalaria, baina gaur gustatu zait erakutsi duen jarrera, oroar zelai erdian Gorrotxategik oso ongi mugitu du baloia, Oiartzabalek zer esanik ez sekulako partida egin du, eta bai, egia da, golaukera nabarmen bat, okerrezpanago lehen zatian, ez bigarren zatian barkatu, golaukera oso nabarmen bat egin du, gerora aipatuko dugu,
baina oro har partida bikaina egin du Mikel Oyarzabalek, dena ez baita arean egotea, dena ez baita golak sartzea. Jokoaren parte hartzea, jokoan duen parte hartzea ere oso garrantzitsua da, eta gaur hori Mikel Oyarzabalek izan du. Jokoan parte hartze oso aktiboa izan du Eibarko jokalariak, eta hori ezin zaio inondik inora ukatu Mikel Oyarzabali. Zelai erdian askotan jaitsi da bera, hori ere Nikoren inguruan aipatu behar dugu, Nico Williamsek ere gaur esango nuke atzealdean sakrifizio berezi bat egin duela, eta hori nik uste Valverderi behintzat gustatu zaiola, normalean ez baita askotan atzean laguntzera jaisten den jokalari bat, zelai erdian Regok eta Ruiz de Galarretak Regok eta Jauregi Zarrek gaur ez dute partida fin-fina egin, ez dute joko aurrera eramaterik izan, oso lotuta ibili dira, Realaren Realaren zenbait baloi ezin ongi berreskuratuz, eta 37. minutuan Sergio Gómezek Gonzalo Guedesi eman dio baloia, eta ze zartakoa jo dion Portugalgo jokalariak, Unai Simonek ez du ezertxo ere egiterik izan, eta ondorioz utzeta batekoa ezarri du markagailuan. Zen olako unean dagoen Gonzalo Guedes. Bartzelonaren aurka gola egin zuen, Zeltaren aurka ez, eta gaur berriro ere beste gol bat egin du. Egia esan, sekulako maila ematen ari da, goitik beherako norgehiagoka jokatzen Gonzalo Guedes, eta ikusten ari gara, noski, gaur egun merkatua dagoen bezala behintzat, Realari, jokalari hau merke irten zaiola prezioari dagokionez. Hazen nolako errendimendua ematen ari den, esango nuke Sergiorekin ere errendimendu duina eman zuela, eta orain Rino Mataratzorekin elektriko dabil, partida guztietan, alde guztietan agertzen da, beti jaurtik eta posizioetan hortxe dago, eta gaurkoan ere bertan izan da, eta ondorioz 37. minutuan berea izan da partidako lehen gola. Horrelaxe iritsi dira lehen zatiaren amaierara, Atletiken irudia kezkagarria izan da, goian presioan fin, baina Reala errazegi irteten zela esan daiteke, eta bigarren zatian aldaketaren bat egin beharra zeukan, eta zelai erdiari oreka ematea erabaki du Valverdek, Rego kendu du eta Ruiz de Galarreta sartu, aipatu dugu Alejandro Rego keia esan ez du bat ere partida ona egin, lehenengo zati horretan nahiko galduta ikusi dugu zelai erdian, baloia ezin mugituz, oso azkar kendu diote baloia, galera desente izan ditu, gainera erasoan ere kamuts aritu da, eta Dorioz Ruiz de Galarreta atera da, eta gainera protagonista izango zen. Gerora, partida ez da ikusgarria izan, inondik inora ere, Reala ofizioz aritu da, Atletik berriz bere ohiko jokoa egin ez, ahalik eta joko zuzenena egin eta area zapaldu nahian, eta horretan saiatu dira, Guruz eta Berenguer baloi horiek borrokatzen, Unai Gomez, baina ez dute oro harre lortu, eta 62. minutuan Unai Gomez kendu eta Robert Navarro atera du. Unai Gomezek ere ez du partida ona egin, egia esan bai Unai Gomez eta bai Gorka Guruz eta erabat desagertuta ikusi ditu gaurkoan, ez dira agertu ere egin, Realeko atzealdea Jon Martinek eta Zubeldiak osatu dutena irmo aritu dela esango nuke, eta 51. minutuan, zer esango dugu honen inguruan, ez da, noiztikan, baloia kanpora atera, jokalari bat, aurrelari bat kasu honetan, atzelariaren gana joan, ostikoa eman eta ez da txartelik ateratzen. Gaur Kuadra Fernandezei hauxe otu zaio. Hori etzela ez txartel horia eta ez txartel gorria, baina bai Jon Martini protesta egiteagatik, protesta arrazoiz egiteagatik, berari atera dio txartela. Benetan, ikeragarria izan da gaur San Mamesen ikusi duguna epailearen aldetik, Realak neurriak hartu beharko lituzkeela iruditzen zait, ez baita posible epaiek, nola esan, horren nabarmen erakustea zer nahi duten edo zein den denboraldi amaieran dagoen xede hori, ez da posible hain nabarmen erakustea,
eta gaurkoan erakutsi dute, eta hau horren isla izan da, azken finean. Zer gertatu da? Aurrelaria inolako zigorri gabe geratu dela, eta atzelaria, gainera erdiko atzelaria, jakinda edozein goiko baloietan edo txartel bat ikusi dezakeela, ukabilka da, kamisetatik heldu edozerengatik, baina da baldintzatu utzi du. Halaxe gertatu da. Eta 62. minutuan baita ere, Gorrotxategi eta Susic kendu ditu, Gorrotxategik oso partida ona jokatu du, egia esan Rino Mataratzorekin ez da askotan hasieratik jokatzen ari, gaur behar bada beste partida bat izan da, ez oso bestelakoa, Realak ere beste sistema batekin jokatu du, erasorako erdilari gehiago ezarri ditu, eta horre Jon Gorrotxategi apur bat atzerago bidali du, eta Luka Susic oso aurrean egon da, egia esan partida ona osatu, behia ez duela aukera garbirik izan, edo baloia hor hartzeko eta min egiteko aukera nabarmenik izan Kroaziako jokalariak, baina benetan partida duina osatu du, eta Gorrotxategi baita ere oso ongi ulertu du jokoa, oso ongi ulertu da taldekideekin, ongi banatu du jokoa, eta partida bikaina egin du, eta Turrientes eta Brais Mendez atera dira, Brais ere gerora protagonista izan da negatiboki, Turrientesen norgehiagoka, hor saiatu da, oreka ematen zelai erdiari, nik esan nuke apur bat hautsi egin dela hor Realaren zelai erdia, ematen espazuen ere, hala ere kontrolpean zuen partida Realak, Atletikek apenas sortu du aukerarik, eta pixkanaka Atletiken irudia zeinen kezkagarria den ikusten ere joan gara, egia esan aurrekoan txapeldunen ligatik kanpo geratzea kolpe gogorra izan zen Valverderen entzat, gaur derbia irabaztera irten dira, baina Realak ez dio iaia bagunerik utzi, eta 72. minutuan Niko eta Berenguer kendu ditu, Niko ikusten zen, ez zituela 80 minutua jokatuko, lehen zatiko analisian nahikoa hitz egin dugu Nikoren inguruan, eta esan dugu labur bilduz ez dagoela bat ere maila ona ematen, eta Alex Berenguerrek gaurkoan ere ez du aparteko gauzarik egin, ez du lasterkaldirik egin egaletik, barnek aldetik sartu eta baloi arriskutsurik ere ez du jarri, eta euren ordez Izeta eta Iñaki Williams atera dira, urko Izetak izan du, gainera abagune garbi bat oso gurutzatua joan zaiona partida amaieran, oro beti bezala borrokalari eta Valverderi partidaz partida demostratzen dio Valverderi, baduela doaia Atletiken jokatzeko, eta Iñaki ere ikusten da, ez dagoela 100%, gaurkoan ere lasterkaldirik apenas egin du, apenas agertu da Williams tarretan zaharrena, bai baloia jaso eta babestu zaritu da, baina oro har ikusi da ez dagoela jokatzeko, edo 80 minutuak jokatzeko ez da ere. 77. minutuan Oskarson atera eta Guedes kendu du partidako protagonista inolako zalantzari gabe, haze zartako aio dion, Oiartzabal ere kendu du, eta horri Oskarson eta Wesley irten da, atzo iritsi zen Donostiara, eren egun iritsi zen Donostiara, atzo egin zuen ofizial Realak, atzo burutu zuen lehen entrenamendua, eta gaur jada debuta egin du, eta gainera dezente jokatu du, 13 minutu jokatu ditu Wesleyk, eta Oiartzabalek aipatu du, sekulako partida egin du, bai, barkatu du jokaldi bat, sekulako jokaldia izan dena, ikeragarria, baina oroar egin duen partida, nola babestu dituen baloiak, nola jaitsi den baloiak jasotzera Atletiken presioa altua zenean, hor lerro artetik Oiartzabalek baino hobeto jokoa irakurtzen duten jokalariak oso gutxi daude, eta horregatik funtsezkoa da Realarentzat Mikel Oiartzabalek gune horiek okupatzea, eta gaurkoan halaxe egin du Eibarko jokalariak. Oso ongi irakurri du partida, oso ongi irakurri du baita ere Rino Mataratzok zena izuen beregandik, eta Wesley eta Oskarsonek, Oskarsonek izan du abaguneren bat, Wesley oroar oraindik ere pixka bat behar bada hotz utzi gaitu ez, baina oraindik ikusteko dago 20 urteko jokalari gazte honek zenolako maila eman dezakeen, jada partida une oso kritiko batean zen edo, eta 79. minutuan Areso kendu eta Gorosabel atera du, Areso txartelarekin zen, horren ondorioz ez du arriskatu nahi izan, Areso ere ez dabil bat ere fin, galetik eta lasterkaldiren bat edo beste egin du, baina oroar ez da lehen zen jokalari erasokorra edo, eta
83. minutuan, zer gertatu da? Braisi, txartel gorria atera diote. Paredesek ez dakit, bihar edo antzerki eskolaren bat irekitzeko asmoa izango duen, behar bada bai, behar bada ez. Lotxagarria benetan Brais Mendezi atera dioten txartel gorria, are lotxagarriagoa gainera, barrarekin, ez hori ikustea, benetan, harrigarria izan da, eta horregatikan esan dugu gaurkoan epaiek bazekitela ze lan egin behar zuten, bai Kuadra Fernandezek zelaian eta bai Del Cerro Grandek barrean, bazekiten gaur ze lan egin behar zuten, gaurko kontu honek, xehetasun honek, denboraldi amaieran bere isla izango baitu. Hori, une honetatik esaten dugu. Denboraldi amaieran horrek bere isla izango du, inolako zalantzai gabe. Kontu reala 10ekin geratu da, eta hortikan aurrera erabat atzera egin behar izan du. 85. minutuan Marin kendu eta haien atera du, jada atzean sartu beharra zeukan Realak, ez zuen beste aukerarik, gainera partida irabazten ari zen, eta Jurik pasea egin dio Ruiz de Galarretari, eta hemen bai, sekulako gola egin du Eibarko jokalariak, Realeko atzealdeak behar bada intentsitate falta apur bat ere izan duela esan daiteke, hala ere sekulako gola sartu du Ruiz de Galarretak, benetan meritu handikoa, eta, gerora aletik izan da, jaun eta jabe, Reala da berdinketarekin ere konforme zen, eta azkenerako aipatu moduan bana amaitu da, baina Kuadra Fernandezen eragina oso zuzena izan da, ikusiko dugu ea Realak erreklamatzu edo kexa ipintzen duen federazioan edo ligan Braisi txartel gorri aukentzeko, kendu beharko baitiote, ez baita ezertxo ere izan, eta bestela ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Gogoratu, Atletikek bat, Realak bat, San Mamesen.